Dakizuen bezala, zuzendaritza talde berri bat sartu geha klubian, oain temporada ontako. Eta, hiru gauza esan ditut. Alde batetikan instituzioei, aldundia, federazioak, udala, eskerrak emate zuen babesagatik. Ez ja ekonomikoa garrik baizik eta babes morala eta hoi, askotan gutzako importanteagoa dela. Beste alde batetik, babesliei, eskerrak eman edizkioi dugu baitare, eta lortu nahi dugu, indikan aurre baitare, oindik gehiago, feedbackoi lortze baitare bere kasebet eta euteko ite duen aportazio batik usuriko esku baloiei. Eta gero azkenik, zoida nahi, jokalariri, entrenatzaileei, eskerrak baitare, eta gaur egin biratzen, kasualidadez, unibertsitateko titulua eta paperak eta bar, eta etxegun kesinundik, eman eta zabaltzatzu jartzezun, pixkat zui baitare hori alde zuen honena eman, eta zabaldu. Hoxe, beste gabe, urrungo puntuakin segiko deu, instituzioen izartzea, eta Xabat Beloki eta agortzan esola berri eta pasako dizuetitza, usurriko galen izenean. Esan egin guztu den nahi esako. Hasiko gara, Jon Lobi naiz, Julen Lanzabar, venga, gora. Hau, pa Julen. Jona izura, Leire unanue. Maialen Seizar. Xabioi Parragirre. Josu Garmendiak uste ezin izan dut eta. Julen Egiliztain, Gani Turbek ezin izan dut etorri. Imanol Zaldua. Lana pixkat gure artean ondo banatu, nik uste lehendakari hori bezala duk badakizula lana ondo banatu behar dela. Eta hori da pixkat erronka ondina. Persona batek ez konzentratzea lan gehiagi, eta lana ondo zabaltzea, estruktura bat montatzeko zuzendaritza barrenen, sanua izan dadila eta jendia ez erretzea urte betian. Hoi da lortu dira danon artean. Eta jendia baita ere, lankarga gutxio dakan hoi ez desplazatua bezala o ez sentitzea baizik eta goixe. Danantzat asumigarria lankarga bat izatzeko, gure ondorene etorriko dan jendiai marko on bat utzi diezaiogun kluba zuzendu da administratzeko.